Elkarrekin mundu aldatu dezakegu, esan zenidan. Zu nire auspo izango zara, ni zure babestokia. Gaitzez hitz, etorkizuna berreraiki. Gaitzez hitz, dena aldatzen ikasi. Tatarara, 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 tatarara. Entzun gure bihotzaren taupadak, euskaraz dira. Azparnetik hasi eta tuterara gure ahotsak gertu daude. Uda berrian loreak bezala loratuko gara kalez kale. Gaitzez hitz, etorkizuna berreraiki. Gaitzez hitz, dena aldatzen ikasi. Etorkizuna berreraiki. Gaitzez hitz, dena aldatzen ikasi. Tatarara, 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 tatarara. Entzun gure bihotzaren taupadak, euskaraz dira. Azparnetik hasi eta tuterara gure ahotsak gertu daude. Oso garrantzitsua da euskaraldizentzat zuek izena motie, beraz hemen urretu sarien danok, domeka honetan hemen zauzien danok, pasa estanetik eta zeuen izena emon, eta zeuen rola hartu esan duen moduen ahobizi edo belarri prest. Mion, 76 elkartek parte hartu daude, izena emon daude euskaraldizene parte hartzeko, horreko dauzan leku horretan, euskeraz, askatasun osoz, segurtasun osoz, eta tranquil berbaitzeko aukerie eukiko dugule. Entzun gure bihotzaren taupadak, euskaraz dira. Tatarara, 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 tatarara. Entzun gure bihotzaren taupadak, euskaraz dira. Gaitzez hitz, euskaraldiariekin. Gaitzez hitz, dena aldatzen ikasi. Gaitzez hitz, euskaraldiariekin. Gaitzez hitz, dena Elkartetik egiten dugu zen ekintza eta saio guztizetan beti euskara nabarmentzen da. Entzun gure bihotzaren taupadak, euskaraz dira. Tatarara, tatarara, tatarara.
ze politxo, Chris, Osei, eskerrik asko, gure bioline jolieri. Ramon Basaldua monasterio, irrati esataria eta arraun eta futbol sale amorratuen. Janire Bilbao Timiraos Kantinarize. Anka Androni Errumaniar gurasue eta irakaurle txokoko partaidie. Eneko Rurk Ugalde Irlandar Euskaldune, gaeliku ebe ikasten badabil. Izaskun Bilbao Ormaza irakaslien. Garoa Martínez Anasagasti alterofiliako txapeldune. Orsola Casagrande Veneziako kazetari eta internazionalistien. Vitor Agirre Uriondo Arroia Belozero enpresako arduradune. Ellen Mugabekasi Euskara ikasten dabian mediku Errumaniarra. Alex Duque Cabello sukaldari zapakatu. Irune Aztiazaran Ailika gazte mugimendutako kideo. Eta Bentzan Euriarte Beitia Antzalize. Zale beroa, eure gure. Nik uste dut zuen hezkuntza, zuen sustraiak direla. Orduan ez ahaztu. Euskara zuen aiton amonei altxora da. Zaindu eta gozatu. Eskerrik asko, ikaskuen zuretzako zabe. Azitari bat idazte da. Mikrofono mingotia, espadan zeusten, bai. Bueno, eta danotak ezuien moduen, kontaten ibiliko zari eta maike dauz, bai, nire atzien bakotxak letra bat hartun dau, eta eureti ez Bermioko enbasadoriek euskerie zabaltzien, helburu hori hartuko dagoienak. Jaure egizar nahi, da, hau bidiz gogarraten dut esateko esine lagon domekako amaikakuna orkespenan, partidako eta egon bardinin, da ezin izan nahi egon bertan zuekaz. Nik hau bizi errola hartzien dut, bai ez bakarrik Euskaraldiko egunetan. Hortien zier egunero saiatu nahi hau bizi izaten, bai inguruko jentigaz eta bai sare sozialata. Ta NS amaikako zaigun gugana urrera, bakarrik zailden bide hau egin dezagun batera. Bakarrik zailden bide hau egin dezagun batera. Ez baitu inork hitz egingo, geuk ez hitz egin ezkero. Eskerrik asko, Iker. Eskerrik asko, Euskaraldiko enbasadore guztiz hori, eskerrik asko gaur ona urretu zarien dan hori, eskerrak eguraldiz epe lagundu intzozkun, sekulako zendetzi nabil ikusten emeti goitzik, eskerrik asko benetan, eta zelan ez ekitalizen parte hartu dozuien dan hori, Josepa Kalekale kanta lorue, Ros Dantza Eskola, Berton, Chris Osi violin jolea, Iker Uriarte bertzolaria, MB 2000, Erraldoien konparzie eta Mikel Etxebarria eta Garbina Astoreka adarragaz, eta Nerea Gazaga eta Lore Santa Eufemia atxalapartan txalo bero bat dandanari, mesedez?